Baina Bartzelonako jendeak zer pentsatzen du euskarari buruz? Zenbateraino ezagutzen du, ba al du interesik? Ikus dezagun! Aduna, eta zenbat jende ari da euskara ikasten gaur egun Bartzelonan? Bueno, Bartzelona eta Katalunia oso kontutan hartuta unibertsitateak urrutixo daudelako 300 bat lagun, oaintxo bertan, 300 da zerbait. Geixo ere izan ditugu, igual loraldi bat izan genuen 2005 edo inguru hortan, eta bain jaitsira txiki bat izan dugu, eta balitek ere krisiaren eraginez eta matrikulen igoeraren eraginez ere pixka bat galtzia. Eta bueno, kezkatu xamarra gaude, baino... Eta zuk urte asko daramatzazu hemen? 17 urte, eta hemen eskolan 1993 gaude. Departamentuak ditu 21 urte. Eta zenbat jende pasa da hemendik? Ba, hemendik zaila da kalkulatzen, zaila da. Ba, milaka pertsona pasako ziren hemendikan, bai. Eta Euskal Etxean eta unibertsitatetan ere jende asko. Eta zergatik datoz euskara ikastera hemen Bartzelonan? Ba, aiei galdetzia honena, ez? Bai, guazen ba. Vale. Guazen kike sartu, bai? Jontxo, zer moduz? Bosgarren mailako ikaslea, Kike. Bueno, kuadrilla derra, Aizu, konta iguzue, nungoak zareten eta zergatik zaudeten hemen euskara ikasten? Derrenteriko naiz, eta Bartzelonara ailegatu nintzen, orain dela 20 piko urte, 23. Bueno, ni Donostiakoa naiz, eta orain dela 13 edo urte hemen nagoela. Aita Urdiaingoa da eta ama Txasokoa, eta urte batekin edo horrela hilatu nintzen Kataluniara. Ni Gasteizkoa naiz, 13 urte daramatzat hemen. Goierrin jaio nintzen, Zegaman, eta 3 urteekin gurasoekin hona etorri ginen. Zu Goierrikoa zara? Ez. Ni Bartzelonakoa naiz, eta ikazaro motza egin nuen Euskal Etxean, bi aste, eta, bueno, interesa piztu zitzaidan, eta... Alemaniara naiz jaiotzez, eta, bueno, orain zituela 6-7 urte, Bartzelonara etorri nintzen, doktorentzat egiteko. Eta nire neska euskalduna da. Ni Bartzelonakoa naiz, eta, bueno, hasi nintzen euskara ikasten, iaia, kasualitatez. Lehenengo kurtsoa asko gustatu zitzaidan, eta gero jarraitu nahi nuen euskararekin, eta hemen gaude. Beraz, hemen gehienak euskaldunak edo Euskal Herriarekin oso lotura zuzena daukazuenak zarete, ez? Baina hau beti horrela da, aduna edo? Ba ez, urtetik urtera egila da aldatu egiten dela. Eta gero piramidea gero eta gotxigo, gero eta ikasle gutxillo, eta orduan perfila egila da euskaldunagoak edo goi mailatan daudela, hori egila da. Baina beko mailatan adibidez aurten, lehenengo mailan 40 ikasle ditugu, 40 baino gehiago, eta gehienak katalana dire, gehienak. Eta, bueno, arrazoi askorengatik ikasten dute euskera, baina adibidez atzerritar asko ere baditugu, kanpotik etorritakoak, eta hauek askok interes linguistikoagatik ikasten dute. Irango neska batek interes linguistikoagatik, eta errusiar bat ere aide ikasten interes linguistikoagatik. Kuriosua. Bai. Eta zuen ustez Bartzelonako jendeak euskerarik bat ere badaki? Guztien bezala, pintxo eta ez dakit. Eskarrik asko, baina eskarrik asko.